Eskurtze Institutuko ikasleak eta irakasleak gara. Eta bideo honetan erakutsiko dizuegu nola burutu hezitzailearen norberaren behaketa gelan. Geletan egiten den behaketaren garrantzia hezitzaile guztiok onartzen dugu. Baina behaketa hori gehienetan kanpora zuzentzen dugu. Hau da, haurrarengana. Hala ere, lanbide honetan, bestetan baino gehiago, beharrezkoa da norberaren behaketa egitea. Profesional ona izatea suposatzen du gure emozioen gainetik lan egitea eta ekuanimeak izatea. Gugandik behar duten segurtasuna, arreta, afektua, gure haur guztiei eman behar diegu, eta ez gure gustokoak direnei bakarrik. Irudikatu momentu batez, txikiak izan da, nola sentitu zaitezke onartzen ez zaituen hezitzaile batekin egonda. Egunean 6-7 orduz, astean 5 egunez eta urtean 9 hilabetez. Teknikak eta teoriak menperatu ditzakegu, baina ez badugu norberaren behaketan arreta jartzen ez gara hor guztiengana helduko. Gure gustuen edo lehentasunen gainetik guztiei eman behar diegu, beraiek behar duten segurtasuna eta maitasuna. Umetxoak zein 4 urtetakoak izan da, sentimenduak eta pensamenduak eragiten dizkigute. Hori guztia normaltzat hartu behar da, jakina, pertsona guztien arteko harremanetan gertatzen da. Ez dugu inor erredunetxi nahi. Gure barruan gertatzen dena ezagutu baizik. Hau dela eta gure lan prestakuntzako ikaslei norberaren behaketa egitea proposatzen diegu. Praktiketan hilabete bat bete ondoren, 4 aste iraungo duen jarduera berri bat proposatzen dizuegu. Apuntatu kuaderno baten gustokoak dituzun 2 umeren izenak. Gustokoak ez dituzun beste 2 umerenak eta neutroak direzen beste 2 ume. Lehendabiziko astean erregistro bat egingo dugu. Hasieran aukeratu ditugun umeak gugan sortzen dituzten sentimenduak eta pentsamenduak apuntako ditugu. Lehendabiziko astean besterik ez dugu egingo. Konturatzen zara askotan umeak etiketatzen dituzula. Umea umajua da, beste hau atsegina, beste oso astuna. Baita ikara zaitezke horrelako pentsamendua dituzula ohartzean. Jainko maitea, ez du jasatzen haur hau. Edo bestelakoak, zenba gustatzen zaidan Karmelerekin egotea. Bigarren astean, umeen aurrean erakusten dugun jarrera behatuko dugu. Hau da, hasieran aipatu ditugun sentimendu eta pentsamenduen ostean datorrena. Zer nolako jarrera erakusten dugu ume batzuen aurrean eta zer nolakoa beste batzuen aurrean, zer nolako hitzak erabiltzen ditugu ume batzuekin eta zer nolako keinuak egiten ditugu besteekin. Jarduerak behatzean konturatzen zara pentsamendu bakoitzarekin lotuta doala ekitza bat. Joera bat daukazula denbora gehiago pasatzeko asko gustatzen zaizkizunekin. Eta gaitzesten dituzunekin zorrotzagoa izateko joera duzula edo horrelako atribuzioak egin ditzakezula. Haur hau ni molestatu nahian dabil. Eta etxean kontura zaitezke ez dakizula haur bat egun horretan geran egon ote den. Eta orduan ikustezina zena momentu horretatik aurrera ikusgai bihurtzen da. 3. astean, orain arte izan ditugun pentsamenduak beste pentsamendu batzuekin ordezkatuko ditugu. Haserrearen ordez, adibidez, empatia garatuko dugu. Horrela, pentsamendu barri bati hasiera emango diogu. Baldintzapen gabeko onazpena azpimarratzen duen pentsamendua, hain zuzen ere. Pentsamendu berria sartzen dituzu. Markelentzat denbora daukat, Edurnerekin pazientzia izango dut, eta abar. Mariaren gaitzespena ez nau beldurtzen, eta olbirtzen naiz beraren gana, ez ditasunez, baretasunez. Aditasunez iratiri lagunduko diot, independientea esaten. 4. astean, pentsamendu berriekin aritzeaz aparte, gure ohiko jokabideak ere aldatuko ditugu. Ume guztiei eskaini beharreko arreta bermatzeko hain zuzen ere. Onespena, konfidantza, segurtasuna, ahalbidetzen dituen jokabideak aukeratuko ditugu. Pentsamendu berriekin batera, jarduera berriak egiten dituzu. Egunero Markelekin 5 minutu pasatzen ditut. Edurne jateko denbora gehiago behar duenean, lasai nago. Arnaza hartzen dut eta itxaroten dut. Mariaren gana hurbiltzen naiz, egunero iribarre bat botatzen diot eta komentario atsegin bat esaten diot. Iratirekin oso ondo konpontzen jarraitzen naiz, eta orain berarekin denbora gutxiago pasatzen dut, autonomoagoa izateko aukera emanez. Lan egiteko bide horri oinarrizkoa deritzogu. Gure garapena eta gaitasun profesionala hobetzeko. Lan hau burututa gero konturatzen zara,
denbora larregi pasatzen baduzu haur batekin, zugandik menpeko bihurtzen duzula. Konturatzen zara aurren beharrean arabera zaintzen eta ezitzen dituzu, eta ez zure behar propioen arabera. Ikusezinak ikusten dituzu eta naiz eta zure lehentasunak eduki profesional hobea bihurtzen zara. Zalantzak baldin badituzu, hau galdetu zure buruari. Noren beharra asetzen ari naiz, nirea ala aurrerena. Labur bilduz, hauek dira norberaren behak eta burutzeko pausu nagusiak. Umeek gugan sortzen dituzten pentsamendu eta sentimenduak apuntatu. Umeen aurrean erakusten dugun jarrera behatu. Aurreko pentsamenduak berriekin ordezkatu, ohiko jokabideak aldatu.